Ze pesketako? Atunetako. Atunek. Bai, hori da, zebo bibo. Arraine, gainoeran imine, antzoa bizize, da, antzoa bizize bota. Etordezen, poran ondora etordezen atunek. Hori sistemie gero, etorzan. Hor sisteman gero hasi ginen. Lehenko hasi ginen horrekaz, halako kitzen, egurrezko kubirtan einze, egurrezko biberuk itzen zantzagur. Baina ez dago resultatezan kubirtan. Da gero hasi ziren aluminiozko kitzen, behien iminitzen. Barruen. Hori izaten zan, arraintzen, jute zan dizenin atunetan, itzen zan dauena. Atunetan urrun hau joan behar izeten da, ez da? Bai, atunetan bai. Bueno, sarri zen urra bai, ez dautan urruna bai, betileko baten ez dautu baten ezan. Horrek itzen zan daude, antzoa bizize bota, da karnadi bimini amuen. Eta atune zelan atrapetan da? Banabanan. Kainu bereagaz? Kainu bereaz. Bai, 6 edo 7 lagun alderri baten, da beste batzut antzoi botaten, da beste batzut zebu iminitze, kainu bereaz, da beste batzut gero txistegaz, kainu bereaz ezin jaune sostenidu, beste lagun bidiu dago zu txistekaz, albora dakarrenien, goraltzateko, txiste. Eta zer da txiste? Txiste da burdin bete alako gaitzo bategaz, tripetik edo dozeletako gaitzaten daue, da barrure. Ze kaina beradunek ekartzen dau, embarkazioen ondora, da beste bat dagoan, hori txiste esaten zuena, palo bategaz, burdin biribil bet, aregaz enkatzaten esan daue, da barrure. Alta baten dabe atunek. Orduan atune atrapetan zan, banan. Bai, banan. Hemen banan atrapetan zan. Atune... Pikien deitzen zan. Bai, pikien esaten zatu.